Turismoaren Euskal Beatokia errealitate bihurtu da. Tresna berri honi esker sektoreak lehiakorragoa izatea lortuko du. Honetaz gain, tresna eskuragarri izango da. Erreferentziazkoa eta informazio, analizi eta aztergeta beharrei erantzungo die, baita jakintza beharrei ere. Erabakiak hobeto hartzeko. Euskal Turismoaren 2008 aldiko lehiakortasun eta berrikuntza planean bildutako tresna nagusietako bat abiarazi du eusko javlaritzak.